Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 6-etatik 39 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den binakako B-serie txapelketako laugarren jardunaldiaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu, beraz, besterik gabe has gaitezen. Hasi aurretik gogora ezagun nola dagoen txapelketaren edo ligaxkaren sailkapena, 3 jardunaldi jokatu ostean, Senar eta Eskiroz dira sailkapenaren buruan 3 irabazita, Bina punturekin dira lau bikote, Zabala Eskuza, Dario Gabirondo, Zubizar eta Morga Etxebarria eta Eiguren bikuña, puntu bakarrarekin dira Larrazabal eta Salaberri, eta punturi gabe, Salaberria eta Gaskue eta Agirre eta Ugarte mendia. Jardunaldiari gaur emango zaio hasiera, Oiartzunen eta bertan Salaberria eta Gaskue, Zubizarreta eta Morga Etxebarriaren aurka izango dira. Salaberriak eta Gaskuek puntuak pilatzen hasi behar dute, bestela sekulako putzuan sartuko lirateke, lautik lau jardunalditan ez irabaztea gauza gogorra litzake eurentzat, eta gaurko puntua funtsezkoa dute, baina aurrean aurreko jardunaldian oso ongi jokatzetik datorren bikote bat izango dute, naiz eta Salaberria eta Gaskue hartuko ditut neu behintzat favorito, iruditzen zaidatzeko kuadroetan Andoni Gaskue kolpe biziagoko pilotaria dela, baina ia da lengoan Aimar Morga Etxebarriak herrian Amorebi eta Etxanon sekulako erakustaldia eman zuela, eta horrek behar bada morala ere igoko zion noski bikoteari, aurrean ere iraitz oso fina aritu zen, baina gaurkoan iruditzen zait pilotalekuaren ezaugarriak eta kontuan hartuta Gaskuek min egin beharko lukela atzean, eta horrek Salaberriari bide emango dio biurrikeriak egiteko, eta Zubizarretak ikusiko dugu, une gozoan da, ataundarra, baina aurrean dituen aukerak baliatu beharko ditu, aukerak izan nahi bali badituzte behintzat irabazteko. Bihar, Iruñeko Labrit pilotalekuan, Dariok eta Gabirondok Senar eta Eskirozen aurka jokatuko dute, Senarrek eta Eskirozek sekulako hasiera eman diote txapelketari, bikote oso sendoa osatzen dutela ikusten ari gara, batetik Josu Eskiroz atzean behar bada ez da jotzaiena izango, baina bai beti eutsi eta pilota ezker horman atzelariari asko pozointzen dion horietakoa, eta partida gogorrak proposatzen dituen horietakoa, eta Beñat Senar aurrean ikusten ari gara ongi jokatzeaz gain eta bizi jokatzeaz gain tantoak amaitzen ere sekulako artista dela, beraz, partida parekatua, baina Senar eta Eskiroz hartuko ditu favorito, iruditzen zait. Atzean batez ere Josuk Gabirondok baino askoz ere berme gehiago ematen duela, eta aurrean Senar konfiantza handiarekin dago, baina ikusi beharko da zer gertatzen den. Lekeition, hain zuzen ere, Agirre eta Ugarte mendia itzuliko dira, biek ala biek lehen da biziko aldiz txapelketan bikotea osatuko dute, gogoratuko dugu lehen jardunaldian Gorka Ugarte mendiak Unai Alberdirekin batera jokatu zuela, baina bigarrenean jada Alberdi bigarrena eta Lizeaga izan ziren Gorka Ugarte mendiaren arazoak tarteko, eta Zabala eta Eskuza oso une gozoan dagoen bikotea, hau ere, eta hemen egia esan Zabala eta Eskuza ikusten ditut favorito, Agirrek eta Ugarte mendiak oraindik ere pixka bat erritmoa hartzeke daukate, aspaldi zuriz jantzi gabe dira, eta Zabala eta Eskuza sekulako unean daude, gainera Lekeitioko pilotalekua lurroso bizikoa da, baina egia da Zabalak ere Zabala tantoak amaitzera derrigortua dagoela, izan ere Agirrek ez du ezer oparitzen, sekulako defentsa du, eta ikusiko dugu atzean Gorka Ugarte mendiak tarteka nagusitzeko aukera baduen, eta nagusitzen bada hor Eskuzari ezker horman eta pilotak sartu ezkero min egin diezaioke, eta hori aurrean Agirrek baliatu, baina hasiera batean mintzat Zabala eta Eskuza favorito. Eta igandean Eiguren eta bikuña Larrazabal eta Salaberriren aurka, hauek ere lehenengo aldiz bikotea osatuko dute, naiz eta biek ala biek jardunaldi guztietan jokatu duten, baikoko lehen mailako aurrelarien utsuneak tarteko Larrazabal konpromezu horietan aritu da, Salaberri bitartean gehienean behintzat bakaikoarekin jardun du,
eta, partida irekia da hau, Larrazabal eta Salaberri irtengo dira favorito, aurrean Ikerrek askoz ere abiadura gehiago ematen dio Julenek baino, eta hor ikeragarri egin diezaioke, eta atzean egia da Bikuña partida oso ona jokatzetik datorrela Bartzelonan, baina ikusi beharko da, ea nola dagoen igandean eta Salaberri bezalako pilotari baten aurka, lehengoan Amorebi eta Etxanon asko sufritu zuen, Rubenek, baina badakigu zen nolako atzelaria den eta ziur lana proposatuko duela. Hauxe beraz uste duguna, ea zer gertatzen den gaur gauean Salaberriak eta Gaskuek Zubizarreta eta Morga Etxebarriaren aurka jokatuko duten norgehiagoka horren analisia izango duzue, hauxe esan beharrekoa, bitartean ongi izan, agur.